Naiz Pako Iradustabarren arbendari, Zaldibien jaioa, Lazkaon bizi naiz, 18 urtekin hasi nintzen. Eta bakaikoa etorri ginen, hau hirik izanen. Ni Asier Etxeberria Baztarrika naiz, Zumarrakoa naiz. Produzio buru bezala postue betetzen dut hemen bakaikon, eta 25 urteetan niko, aurtengo irailean. Gu kaldero ginen da hemen zen mailu eta porrea. Urte gaurrea etzen beste erremitei. Ez dago ez ikusik, hasi ginenetik gunea. Oso ondo inventatako makinatari da, eta ondo pentsauta. Gaurko egunean jende asko eloke hobeto ingo. Oso ondo pentsauta da. Oikuk ingin izan denak. Horratio, esan diapa, momentu importantean da, erabaki honak hartu diela. Enpresa bertak nagusi oso gertuko diela, hori oso importantea da. Nik uste pertsona oso baloratu izan diela, erranen. Eta segitzen duela. Hori beti ala izan da, eta sei dela hola urte askon. Espero, eta 50 ez dugu limiteik. Hala izangoak.